eta lagunok eguardion guztioi. Eduardoak berak aipatzen eh, zuen eta nik hortik eh, hasiko dut nire itzaldia. Hilabete hontan, orain bukatzear dagoen eh, hilabete hontan maiatzean hasieran eta erakundeak iragarri eh, zuen behin betiko disolu jutentzela. Ba nik uste dut hilabete hontan ospatzen den ekitaldi hontan hori azpimarratzea importantea dela, bi gauzekatik bakarrik. Batez ere, bi gauzekatik. Lehenengoa, gogoan izateko, gure herri honetan, enpresetan eta enpresarien ikuspeditik, etaren bortizkeriak zein bat sufrimentu eragin duen. Eta rekonozitu, eta e, gogoan izan, herri honetan eta enpresa munduan eta enpresan ikuspeditik, jendeak izan duen sufrimentu hori. Sekula aztu berez duguna, Eta bigarrena da eskertza. Sufrimentu guzti hori edukita, bildur guzti hori edukita, enpresariok, hemen zaudeten askok eta askok, eutxi indiot delako. Zuen aktibidadea eta zuen kompromisoa gure lurraldearekin. Eta hori, rekonozitzea une honetan, une historiko honetan, ezinbestekoa da. Eta erakunde publiko baten, eta Gipuzkoako foru aldundiaren ordezkari nagusi bestela, eta Gipuzkoako iritarren ordezkarri bezala, gaur, elarazten nahi zuet, nire rekonozimentua, egin duzuen apustuaren gatik, gure herrian alde, zirkustantzi txarrenetan eta zailenetan. Beraz, azteko eskarrik asko. Orkesta zuzenari, haundiek bezala, lidergoa edukitzen. Ideiak, ideia horrek batu gaitu gaur adegiren enpresaren egunean. Eta injustu ere, orkesta zuzendari handi baten eta enpresa lider bikain baten ausnarketa eta irakaspen zoragarriak entzuteko aukera izan dugu, dudari gabe. Benetako luxua izan da. Eta entzuten duen bitartean, beste askoren artean hainbat konzeptu azpimaratu ditut. Pertsonak, elkarlana, talentua, berrikuntza, sormena, irekita egotea, hobetzeko irrika, guztiak ere konzeptu gakoak egungo gure munduan zuzentzeko eta lideratzeko, egungo mundutik biharkoa elkarrekin eraikitzeko. Eta utziko didazue, gaur hemen entzundakoaren geltokian, musikarik ederren alagun, etorkizuneko trenera zuekin igo, eta bidaian ikusten ditudan gauza batzuk partekatzea paisaia, jendea, herrialde, gertaera, sensazio eta emozio guztien artean, bereziki jarri nahi nuke harreta begirada batean. Etorkizuneko trenean alor publikoak eskaini behar duen balioaz, edo zehatzago esan da, eta bereziki, etorkizuneko ekonomian alor publikoak eskaini behar duenaz. quisiera compartir desde este enfoque de lo público tres reflexiones que puedan servir en este viaje al futuro que abordamos como territorio. uno la armonía del empleo calidad de vida y cohesión social. dos el incombustible el combustible del talento energía inagotable de tracción y tres la batuta del futuro colaboración para el bienestar colectivo. Una de las cosas más maravillosas que aporta la música al ser humano es la armonía. Esa maravillosa combinación y coordinación de los acordes que nos hacen sentir en nuestro interior todo eso que nos hace humanos. Los que no somos expertos musicales, seguramente la gran mayoría aquí, diría yo, no nos damos cuenta de la dificultad de conseguir esa perfecta armonía de acordes. Sin embargo, cuando falta la armonía, sí nos damos cuenta de que algo no va bien de que algo chirría. Creo que algo parecido pasa en nuestra sociedad. Mientras hay armonía, las cosas van bien y hay una sólida cohesión social, no apreciamos lo suficiente la fortaleza y la riqueza que ello supone. Pero en cualquier en momentos de agitación, irritación, fractura social, nos damos cuenta del valor de cualquier sociedad cohesionada en armonía. Hoy, y a pesar de que los datos socioeconómicos nos acompañan, Apreciamos con preocupación notas discordantes, la enorme incertidumbre global, la inestabilidad cambiante, la profunda transformación tecnológica, los signos de insolidaridad intergeneracional, la dualidad del mercado laboral, el crecimiento de la xenofobia, la crisis de confianza institucional y política. Todas ellas son notas apreciables en nuestro pentagrama que rompen la armonía social que queremos y necesitamos. Nosotros, desde lo público de Guipúzcoa, no podemos solucionar ni liderar todas las soluciones que dificultan esa armonía social, pero sí podemos y queremos liderar de forma conjunta aquello que podemos hacer en nuestro territorio. ¿Y qué podemos hacer? Creemos en el valor del empleo como espacio e instrumento social para el desarrollo personal y colectivo. En el empleo que ayuda a dar sentido a la vida y posibilita cualquier proyecto vital. Por tanto, apostar por el empleo es aportar, apostar por las personas. De hecho, la principal estrategia de la Diputación Foral de Guipúzcoa para la integración de las personas en riesgo de exclusión social y luchar también contra la desigualdad social se basa en garantizar a estas personas un empleo digno. Se trata del programa El Carrequín pionero en nuestro entorno y que estamos poniendo en marcha con todos los agentes relevantes del ámbito socioeconómico de Guipúzcoa. Por supuesto, la participación de la, todas las empresas de Guipúzcoa en el Carrequín es imprescindible para su desarrollo exitoso. Los datos que ayer mismo presentasteis son positivos e ilusionantes, acompañados por la buena confianza empresarial. Calculáis que durante los tres próximos años se crearán 30.000 oportunidades de empleo en Guipúzcoa. Sin embargo, todos somos conscientes de que hoy también tenemos en nuestro mercado laboral empleo de poca, de poca calidad que no garantiza las condiciones mínimas de bienestar personal y social. Es un problema de primer orden que debemos abordar entre todos y todas. Pero sin caer en demagogias simplistas que, más que ayudar a recuperar la armonía, aplauden las notas discordantes. Sentados en los cómodos asientos del tren, sería sencillo pedir e incluso exigir a las empresas que suban los sueldos y garanticen los empleos de calidad. Pero no sería responsable hacerlo sin más matices. Primero, debemos reconocer el valor de la empresa como generadora de riqueza colectiva y oportunidades de proyecto vital para las personas. Segundo, nos encontramos en un entorno global de inmensa competitividad. Y, por tanto, la única forma de garantizar empleos de calidad es apostando por la competitividad de nuestras empresas. Tercero, la industria es la que genera mayor empleo de calidad y que, por tanto, seguir apostando por nuestro tejido industrial, que conforma el ADN de Guipúzcoa, es apostar por el empleo de calidad de futuro. Y cuarto, antes de pedir a las empresas que suban los sueldos y que mejoren las condiciones del empleo, la Administración Pública debe ser exigente en generar condiciones para ello y no solamente en, mejora, en mejorar las condiciones de trabajo público. Ahora bien, matizadas estas cuestiones, es responsabilidad social de todos y todas apostar por el empleo de calidad. Y lo debemos hacer entre todos, porque ningún ministro, diputado general o consejero lo puede hacer solo. ni ningún empresario o empresaria o grupo empresarial lo puede hacer en solitario. Kalitatezko enpleguan invertitzea, pertsonen bizikalitatean invertitzea da, eta gizarte harmonian invertitzea. Epe ertain eta luzean, harmonia sozial horrek gizarte hobe eta lehiakorragoa egiten gaitu. Nik benetan e, uste dut, eta guk uste dugu, gipuzkoa bizitzeko tokirik onena dela. Gure lanarekin eta lanaren kulturari esker, daukagun ongizate maila izatea lortu dugu. Eta gure esku dago, hau horrela izaten jarraitzea. Lanarekin posible da, gipuzkoan bizikalitatea eta horretan saiatu beharko dugu. Bizi dezagun denon artean gizarte harmonia hori. Talentua. Bideia beti egiteko trenera O, barkatu, bideia bati e, ekiteko trenera igotzen garenean, trena martxan jartzen denean, ez gara jabetzen trenaren desplazamentua eragiten duen energiaz. Baina aldi berean, guztio dakigu energia beharrezkoa dela mugimendu hori sortzeko. Zorionez, punta-puntako enpresa ditugu mugikortasunaren eta garraioaren alorrean lanean. Eta asmatzen ari dira etorkizuneko garraioak nolako energia behar izango duen. Pauso bat aurrela goaz, etorkizuneko merkatuetan posizionatuz. Mundu globaleko joera nagusiek, erakusten dute, eredu eta paradigma energetikoak aldatuko dituen transizio garai baten erdian gaudela. Ta zorionez, Gipuzkoako enpresak ez duzue denborarik alferri galdu gai honi aurre egiteko. Eta arduradun publikoak ere horretan gabiltza. Gure herri eta lurraldea txikia da, eta baliadien natural mugatuak ditu. Horregatik, aukera bestela ikusi behar dugu paradigma energetikoaren aldaketa eta berau baliatuz egiten ari e, zareten bestela, baina baita ere dauzkagun baliabideak optimizatu eta aliketa eta zuku gehiena ateraz. Ez dakiz torio ez edo tamalez, baina petrolio putzu ahonditik ez daukagu hemen gipuzkoan. Ez da ere basomortu ahondirik eguzkia energia e, gure e, aberastasun iturri bihurtzeko modukoak. Baina gure ardura eta aukera da, badaukagun energia horri ahalik eta erremendu-demendu hondiena ateratzea. Eta zein da, ba, pertsonak. Edo zein itzaldi publikotan entzun daiteke hau. Gero eta balio subjetibo hondiagoa duen elementu aberastasun sortzailea da. Giza kapitala, pertsonak talentua, iaia ia daukagun gauza bakarra da. Munduak eta egungo ekonomia globalak aurrez aurre jartzen dizkigun erronkei aurre egiteko. Eta nahiz eta paradogikoa dirudien, balio eta lehiakortasuna sortzeko gero eta faktore garrantzizkoa da. Talentuaren energia, pertsonen alegia, agorte zeina da. Zenbat eta gehiago inbertitzu laur horretan, energia eta balio gehiago sortzen da. Talentuaren aldeko apustua ez da aukera bat. Gure ongizatearen tresna, e, trenak martxan jarraidezan, talentuaren alde, pertsonen alde, egin behar daukagu, naita ez obligazio ondi Apustu hori ezin da geratu hitz polit edo intentzio honetan. Desafioak dakartza formazioen alorrean, merkatura egokitzeko garaian eta gazten kualifikazio prozesuetan. Ikerkuntza eta ezagutzaren esparruetan, elkarlana bilatzeko garaian. Hainbat desafio dakartza, esan bezala, baina baita aukera ugari ere. Y en esto tampoco podemos ir cada uno por nuestro lado. Tenemos que entender e interiorizar de verdad que necesitamos impulsar el talento del territorio en su conjunto, para que cada agente, cada empresa, cada organización cuente con más talento y, por consiguiente, cree más valor y sea más competitiva. Lo público, en este caso en especial, debe coliderar el impulso al talento la generación, el desarrollo, la retención y la atracción del talento. Las instituciones públicas debemos ser agentes que garanticemos las mejores condiciones para esa necesidad y apuesta por el talento. Y la Diputación ha puesto en marcha, por ejemplo, la, eh, mar, eh, la, eh, eh, la dinámica Gipuzkoa Talent, la iniciativa Gipuzkoa Talent, un programa amplio para colaborar con empresas, universidades. Centros de formación, instituciones públicas y otros agentes internacionales en la inversión en esa energía inagotable que tenemos y necesitamos. Por ejemplo, Guipúzcoa Talent logró reunir las pasadas Navidades a 300 personas jóvenes que trabajan fuera de Guipúzcoa con 30 empresas de nuestro territorio. El talento es y será el elemento central que traccione nuestra economía del futuro. ¿Hasta dónde queremos llegar y a qué velocidad queremos ir? Kipúzcoa tiene y necesita talento, nosotros estamos en ello, vosotros y vosotras también. Contad con nosotros para esa labor. En este viaje hacia el futuro, para garantizar la armonía social, solo podemos avanzar de forma colaborativa. Cualquier obra maestra de creación de valor, sea la magia de un concierto o el último modelo de tren o autobús eléctrico, es el resultado de un gran trabajo colectivo. El mundo hoy es más independiente e interdependiente y complejo que nunca. Y eso hace imprescindible trabajar de forma colaborativa y cooperativa. Nosotros tenemos dos ventajas muy evidentes para esta eh, necesaria cooperación: el tamaño y la cultura. El tamaño que muchas veces es una debilidad en la economía global se puede convertir en una fortaleza en términos de articulación y estrategia regional. Y al mismo tiempo nos atesora nuestra tradición y nuestra cultura. Hoy todos coincidimos en que uno de los principales factores que nos han traído al bienestar actual ha sido nuestra capacidad de trabajar de forma colaborativa. No quiero mitificar nuestra cultura de la Uzzolán, pero en nuestra tradición y forma de hacer, estos valores han jugado un papel fundamental de desarrollo y bienestar. Hoy que el mundo nos obliga a cooperar más, nuestro punto de partida es bueno y debemos aprovechar esa fortaleza y esa oportunidad. ¿Cómo? A través de, del liderazgo compartido y colaborativo. Es la respuesta más eficaz e inteligente en este mundo incierto y cambiante. Y esto implica tener un horizonte común, un destino común. Nosotros lo tenemos. Un bienestar colectivo que posibilite el desarrollo individual de diferentes intereses. Ese es. el objetivo común. Lurralde gisa ditugun sendotasunen, aulezien eta beharren jakitun, foru aldundiak etorkizuna eraikiz programa jarri du abian. Foru aldundiaren gobernantza ereduaren eraldatze sakona ekarri nahi duen egitasmoa. Lurraldeko indarrak optimizatu eta elkarlanean gure etorkizuneko ongizatea eraikitzeko tresna da etorkizuna eraikiz. Etorkizuna eraikiz ez ez da programa bat gehiago, marketing politikorako dinamika bat gehiago. Alegin zintzoa da eta sakona, alor publikoaren eraginkortasuna bilatzen duena. Luraldeko eragileen eta herritarron papera garatu eta indartzea bilatzen duena. Gisa horretan gizarte hobe bat izan dezagun. Enplegua, talentua eta elkarlana etorkizun hobe bat eraikitzeko. Iru ideia horiek partekatu eta azpimaratu nahi nituzke etorkizunerako bidaia honetan. Un futuro que miro con ilusión, porque miro a mi alrededor y veo grandes directores de orquesta y grandes maquinistas de tren. Eta beste guztien artean eta amaitzeko gaur aipamen berezia egin nahi nieke hoietako biri. Peio Giberalde. Benetan eta bihotzez eskerrik asko Gipuzkoar bezala eta esain urte hauetan eta ez dira beti errezak izan egin duzun lanagatik. Jakin badakit, lokomorotoratik jaitsia erren, bagoian jarraitzen duzula munduaren onerako lanean eta gipuzkoaren onerako energia intangibleen lanean. Eduardo Junkera, zorionak eta zorteon zuri baita ere, Eduardo. Bidaidea izango gaituztu, bai bagoian, baita lokomotoran eta baita elmugan. Ongizate egile izan gaitezela elkarrekin bidai honetan. Eta eskarrik asko guztioi eta jarraidezagun bidean etorkizuna elkarrekin eraikiz. Mila esker.